Bilboko Bilbao Intermodal gaur estrenatzen dela, gaur inaugurazioa izan da. Honetaz Donostian galdetuko bagenu, galdetu dugu. Ikusi nahi duzue inkesta, asuntoa izan da ere, Donostiako autobus geltokira joan garela, ze hor ere, Bilbotik Donostiara datozen autobusak ere badira, eta Bilbotarrak horra helduko zirelakoan. Gai honekin kalera atera gara, agian zuen familiako baten bat egongo da, edo zuen lagun bat, auskalo. Atzo, begira, gure publikoaren lehengusu batek parte hartu zuen inkestan. Auskalo zer datorren, autobusa, bai. Bilboko autobus geltoki berria inauguratu dute gaur. 40 milioi euroko inbertsio egin omen dute. Zer iruditzen zaizu? Ondo iruditzen zai. Diru gehiegi dala, ezta? Nire ustez gehiagi iruditzen zait, estazio bat egiteko, baina... Baina beharra zean, Behar baldin bada autobus geltoki on bat, bueno. Eta zeinek ordaindu du? Nork ordainduko du, nik ezakit. Batek ordainduko zu? Niri Bilbao asko gustatzen zait, zerbitzu gehiago ditu, eta jatetxeak, hotelak, museoak... Bilbotarra beti esate dute, ez? Euskal Herri mailan handiena diena, baina, nik uste ezetz. Ez. Donosti da munduko politxena eta ondina. Ala, txalo bat eurentzat, eman dutelako euren iritzia, oso ondo. Denetarik egon da, Denetarik, batzuk ere Bilbo oso ondo ikusten zuten. Emakume hau arro, Donostia zarro, eta oso ondo. Zuek zer, Fernando? Ondo ikusi duzu... Ni ondo, baina ez da saldu imaginak, ez da ziloguek eta horbe daudela kolorie, politiek eta askoz diro gutxi jokin.